Gaur izan da, nire ustez, kontrakulturaren inguruan hitzaldi bat. Kontrakultura niri interesa zait, alde batetik bizia delako, bestetik ere oso demokratikoa delako, eta nornaik hartzen alduelako parte. Kontrakultura oraiko egunetan egiten alda. Euskal Herrian gaztetxeak badire txokoak, badira lekuak eta parte hartzeko. Eta kasurik okerrenean, olako ekoizpenek gero izaten dute bide, behar bada sare ofizialetan eta barretan. Kasu okerrenetan nahi dut, alakoetan behar bada utzi behar izaten delako zerbait bidean, edo ez. Eta kontrakultura eta transmisioa, zer erran nezake, ez dut idearik ere. Nik agitazioa ikusten dut ere oso interesgarria, kontrakulturaren barnean. Ez da izan behar aditu, baina gehiago aritua eta edo aritu gabea ere bai nik uste hasten aldela. Egiarran kontatu dana, aski zenuten etortzea, zen eski orain ez dut sintetizatzen ahal zer kontatu dudan. Beti ere, helburua da, taldeka albaldin bada, gauzak sortu, sobera baimenik eskatu gabe, ezker eskuin, gauzak sortu. Eta gauza sortzarekin, sortzen baldin bada jendearengan interesa, hori izaten da, nire ustez importantena. Oraiko momentuetan eta urte eta diskurso tristetan eta ez dela sosik eta erakunde parasitoen bizkar bizi diren funtzionarioek eta ja ez dakitela zer programatu, ez dela sosin, ez dela gutxago pagatu, ez dakizer. Nik uste badela oso parada ederra gauzak sortzeko. Klasiko bada, hau, baina erraten aldugu, interesgarriagoa dela aritzea eta norberaren buruaren jabe izatea gauzak sortzeko, negoziatu eta mintzatu eta solastu eta eztabaidatu gure artean, agertzea baino ja zer kontatuko diguten jarrera horrekin. Konsumitzeko ja ez da deus gelditzen, eta gelditzen dena balio duena ez dute ekartzen, eta gero bestela beti geldituko dire zaborrak, eta orduan zergatik ez gauzak erran bezala. Abiatu, hobeki pasatuko dugu, gauza gutxirekin. Aski da batek ekartzea kitarra edo kajoi bat, paper mutur bat edo murru bat, pintatzeko zerbait, eta nire ustez hori da, eta hortatik sortatzen dena eta sortzen dena hori da kontrakultura, eta kaduzifolioa baldin bada eta hor bertan galditzen bada, perfectamente. Baina, satisfakzio horrekin egonen gara luzaz. Hori da, nahi museistika ez zait interesa, kultura ofiziala, kultur mortifikatua eta ere ez sobera, eta hori sebera. Gaztetxe, arpe eta lezeetara, gauzen ekoiztera, sortzera eta ederki pasatzera. Gero galderak izan dire interesgarriak hori bai, nire parraplaldia baino interesgarriago, eta galderen artean eta baita ere izan da, hizkuntzaren inguruko norberaren kezka, galderak, egoera jakin batean nola erantzunen luke bakotxak, eta hori izaten da, gehiago norbera kontatzen duena baino, inguruan direnek ze planteamenduak ematen dituzte.